Bik baina eta bestiarekin, milurte berriaren mehatxuak iragarri zizkigun Fermi Muguruzak. Baina pare bat hamarkada gehiago behar izan dira gu definitiboki zenbaki multzo bihurtzeko. Bai, behintzat Big Dataren ikuspegitik. Izenak berak ematen ditu pista batzuk. Data horrek guk egiten dugun guztiarekin sortzen ditugun datuei egiten die referentzia. Eta big horrek datu horien kopuru erraldoiari. Baina bi hitzak elkartuta datu kopuru erraldoia baino gehiago da. Big data da datu kopuru horiek guztiak antolatu, aztertu eta erabiltzen dituen jakintza alorra. Eta bai, gero eta enpresa zein erakunde gehiagok baliatzen dute erabakiak hartzeko. Datu hitza errepikatzen ari naiz etengabe. Baina, zer da datu bat? Zer bilakatu daiteke datu? Zer erosten dugun eta noiz? Edo zenbat gastatzen dugun erosketetan? Zein bilaketa egiten ditugun, seri ematen diogun like, webgune bakoitzean seri egiten diogun klik, zein bideo ikusten dugun osorik eta zein alboratu, zein aplikazio deskargatzen dugun eta zenbat denbora eskaintzen diogun aplikazio horri. Hori guztia, gure ezaugarriekin gurutzatuta datu bihurtzen da. Beste milioika erabiltzaileen datuekin batera, datu multzo izugarri handia osatuz. Baina hori ez da kontu berria, ez da. Zergatik hasi gara orain gutxi big data kontzeptua hitz egiten. Ba, hainbesteko datu kopurua modu eraginkorrean gorde, antolatu eta aztertzeko teknologia azken urteetan garatu delako. Eta orain, lehen ez bezala, badirelako hori baliatzen dakiten profesionalak. Izan ere, datu horiekin paketeak osatu eta saltzen dituzten enpresa espezializatuak badaude. Eta enpresa handiek, erabakiak hartzeko datu horiek erosten dituzte, erantzunen bila. Erantzun bila zertarako? Big data teknologiak eta bertatik atera daiteken informazioak aplikazio praktiko asko ditu, baina nagusia bat da. Diru gehiago irabazten ahalegintzea. Adibidez, pertsona bakoitzari zein iragarki mota erakutsi erabakitzeko balia daiteke, edo iragarkiak nolakoak egin argitzeko, edo erabakitzeko produktu bakoitzari zein prezio jarri. Baina bestelako aplikazioak ere izan ditzake. Big data erabili daiteke erabakitzeko zein aktore hautatu telesail baterako. Edo abesti baten estribilloak zenbatgarren segunduan egon beharrote duen. Edo noiz den egunik onena antzerki obra baterako sarrerak salgai hartzeko. Kirol talde profesionalek ere, gero eta gehiago, big data teknologia baliatzen dute nor fitxatu ebazteko. Edo gutxienez, informazio osagarri gisa. Eta ez da enpresa kontua bakarrik, administrazio publikoaren zatere baliagarria izan daiteke. Adibidez, osasun ikuspegi batetik diagnostiko zehatzagoak egiteko tresna izan daiteke. Edo iruzur fiskala antzemateko. Edo baita ere, hirigintzako garraio publikoaren ordutegiak modu eraginkorrenean antolatzeko. Batzutan ez badirudi ere, adibidez. Aukerak eta aplikazioak aipatu ditut. Eta bai, informazio zehatzagoa izateak eta hori aztertzeko gaitasunak erabaki hobeak hartzen lagundu dezake. Baina hori ona da beti? Ez du zertan. Alde batetik, big dataren erabilera asmo txarrekoak ere egin daitezke. Adibidez, pertsona zaurgarrienek identifikatu daitezke, gero haiei iruzur egiten saiatzeko. Eta oro har, badu arriskutsua den joera bat, deshumanizazioa. Dena zenbakitu badaiteke edo dena datu bidez eman badaiteke, badirudi hori jarraitu sartutako erabaki guztiak logikoak eta objektiboak direla, optimizatuak. Baina ez badira gizaldagaiak kontuan hartzen, ez bada aintzat hartzen eskubideak dituzten pertsonak direla beste aldekoak, beti izango dira norabide neoliberalerantz jotzen duten erabakiak. Errealitatea beti da zenbaki soil batzuk baino konplexuagoa, baina zalantzarik gabe big datak eta bertatik ateratzen diren erabakiek gure etorkizuna baldintzatuko dute. Eta garrantzitsua da ulertzea horren erabilera okerrak ere identifikatu ahal izateko. Hurren arte.